Negozio ideia batekin batera, ekintzaileak pentsatu beharko du ideia hori errentagarria den edo ez. Eta horretarako, lehenengoetariko gauzetako bat, bideragarritasun plan bat egitea izango da. Horretarako ere, badaude laguntza emateko gertu dauden erakundeak. Baina funtsean, bideragarritasun plan horren helburua izango da, jakitea ideia bideragarria den edo ez, hau da, enpresa errentagarria izango den edo ez. Adituek esaten duten bezala, dirua ez da garrantzitsuena. Ez da gutxietsi behar, baina ez da aparteko garrantzia eman ere. Izan ere, aditu berberen esanetan, ideia on bat baldin badago, negozio ideia on bat baldin badago, dirua erraz etorri beharko litzateke hasierarako behintzat. Bideragarritasun plan on baterako gomendio bat da, aurreikustea edo kalkulatzea, ea lehenengo urterako nahikoa diru izango duen negozioak. Baina, ahaztu beharrezten gauzetako bat da, negozioa beti izan behar dela errentagarria eta hori dela helburua, baita ekintza sozialetarako ere.